Euskal Jaia dela eta Zarausko Turismo Bulegoak karroza proiektu lehiaketa antolatu du irailak 9 Euskal Jai egunerako. Karroza proiektu lehiaketa honek izango dituen arauak ondorengoak dituzue. Parte hartzailei dagokionez, edozein zarauztarrek parte hartu ahal izango du. Baldintza teknikoak hauek dira, gaia Euskal Jaiari buruzkoa izan behar du eta karrozak gehienez ere 2 metro erdiko zabalera izango du. Proiektuaren aurkezpena, parte hartzaile bakoitzak karroza proiektu bat aurkeztu beharko du. Proiektua ulertzeko lagunduko duten informazio mota guziak, maketak, planoak, argazkiak, marrazkiak, memoria idatzia eta abar, kontutan izango ditu epaimaiak. Proiektuak Turismo Bulegoan aurkeztu behar dira 2009ko abuztuaren 7 baino lehen. 9-tatik 8 bitarteko ordutegian, astelehenetik larunbatera. Proiektuak egilean orden adierazi dezakeen inolako daturik agertu gabe aurkeztuko du. Proiektuarekin batera, kartazal itxi batean parte hartzailearen datu pertsonalak eta nortasun agiriaren fotokopia bidaliko dira. Kartazalaren eta proiektuaren kanpokaldean egilearen lema joango da. Guztira, 3 proiektu aukeratuko dira eta hauei gehienez ere 2.404 euro eta 5 zentimoko lansaria emango zaie. 1.704 euro eta 5 zentimo egindako gastuen frogagiriak aurkeztuz gero, fakturak edo tiketak eta 700 euro frogagirik gabe. Bakoitzari gurdi eta traktore bat utziko zaio. Euskal Jai egunean aukeratutako karrozak Nafarroa kalean, Nunoa parean bilduko dira 12:00. Ondoren, San Inazio kaletik, Bizkaia kaletik eta Foruen kaletik udaletxeko plazara joango dira eta bertan geldituko dira arratsaldera arte. Arratsaldean berriz, kale jirarekin batera, Inurritzara joango dira. Epaimaia kalitatea eta originaltasuna baloratuko ditu, baina lehiaketa esleitu gabe ere utzi ahal izango du. Proiektuak epaimaiak epaia ematen duenetik hurrengo 20 egun naturalen barnean jaso ahal izango dira utzi diren toki beretik. Epe hau amaitu ondoren, jaso ez diren proiektuei buruzko erantzukizunari uko egingo zaio eta antolakuntzak egokitza jotzen duen eran erabili ahal izango ditu. Beraz, badakizue, karrozaleaketan parte hartu nahi izanez gero, baldintza hauek beteaz, animatu eta aurkeztu zuen proiektua.